Egunon, berria zale, ikusten duzu, gaur etxean gabiltza, ando hainen, hemen atzean daudenak berriako lankideek da, oraintxe hartuko dugu, berriako langileen kilometroa, ondoren Martin Ugalde Kulturparkean ere farkeko beste langile batzuek egingo dute kilometroa, Gipuzkoan sartu da korrika, gaur goizaldean, Betelutik barrena, Lizartzatik, Tolosan ere izan da, jende asko ikusi dute Tolosan, eskolan sartzeko garaia, ume asko ere izan dira, Geroztik, Anoeta, Bilabona, Andoain herri ere bai, hemen Martin Ugaldetik pasa ondoren Hernanira joango da korrika, ondoren bidean izango ditu Errenteria Oiartzun, herria handiak izango dira, beraz korrikak tropela handiak izango ditu gaur. Bazkal ondoan kilometro berezi bat izango dugu, Irun eta Hendaia artean Santiagoko zubia elkarrekin gaindituko dute Euskalgintzako eta erakundetako ordezkariek, eta arratsalde iluntze partean Donostiara, seiterdiak bueltan sartuko da Gipuzkoako hiriburuan, eta ondoren behatziterdiak amarrak aldera erdialdean izango da, han ikusiko ditugu herritarrez gain Gipuzkoako hainbat erakundetako ordezkariak ere, eta ia gauean Urola kostatik, Zarautzen, Azpeitian, alde horretan egingo du gaua, eta bihar goizerako Bizkaian izango da, amarrak bueltan Ondarroan izango da. Gero ere izango duzu gure berri, ondo izan!